Eskerrik asko bihotzez. Gaurko egunean, politikagintza hain ondo ikusita eta ongaraian, zuek pentsatzia, hau dana merezi dudala, hau niretzat ikeragarria da. Poz izugarria eta ore izugarria. Beste eta aztuko bizina izen bitartian. Eskerrik asko baita ere, etorri zeaten, erregalu etorri zeaten, Tolomendi udaletxea, Tolosaldea garatzen, Juan Cruzigera bide, eta hainbat eta hainbat, eta parkatu batea zutzen badet. Eskerrik asko baita ere, partu hartu den ume gaztetxo zinegotzi antolatzaile eta denoi. Denoi, mila esker. Baina, esan behar dut, uste hau eta indako lana ez da niria bakarrik izan, ez da Javierna bakarrik izan. Horre ondia beste alkate eta zenbait zinegotzi, eta guztian biharra, guztian lana biharrezko izan da, aduna, gaurko aduna, dagoan bezala egoteko. Beraz, hoidan entzat, eta denok ezagutzen duzue, txalo bat eskatuko nizueke. Baita ere esan behar dizuet, eskerrak behar dizkizuet, ez gaurkoagatik bakarrik, baizik urtioitan danean herritarrok eman dezuen babesagatik. Zuen boto bidez eta era askotara. Gogoan dut, insumizioen epaiketa zalata nola herritar mordua astegun batian eta batzu lan autita kontzinaten Donostiaino. Naiz gero juizioa sartzen utzi ez. Eskerrik asko danagatik, esan behar dizuet, niretzat ohore handia izan dela herri honen alde lan egitea eta zuen ordezkari izatea. Eskertu nahi dut udal langile eta teknikarien lana. Azpimarratu nahi dut eta eskertu nahi dizuet herritarrok herri bizitzan izan dezuen parte hartzea. Hainbat ekitalditan, hainbat elkartetan. Zuen parte hartzea oso garrantzitsua izan da herri bizitza txukun bat izateko, herria aurrera ateratzeko. Beraz, aldietatik ez zorionak. Eta aipatu nahi nuke, zeratik azken urtiotan aduna guru garretatik bizitza etorri zatenak asko izan zeate. Gure herrian tamainako bintzat asko. Eta zuetako asko eta asko buru belarri implikatu zeate herriko ekintzetan, herriko ekitalditan. Nik uste adunatar peto-petuak bihurtu zeatela. Eta zue dire eskerrik asko, zuen implikaziogatik eta herri honen bihotzean jo sartu zeatelako. Adunak, historian zehar, behin da berritan erakutsi du bere nortasuna, bere izaera, bere herri izateko gogua. Eta nik aipatu nahi nituzke gauz batzuk. 15. gizaldin Tolosakin elkartuta gendenean eta pentsatu zuenean adunak ez zuela Tolosak bere interesak bihar bezala defenditzen, Tolosatik aldein da Donostikin elkartuta. Baina 19. bukaera aldea ikusi zunean bere buruan erabajabe izan naizula eta Donostiarren borondatean kontra bere buruaren jabe izatea lortu zuen. Baita ere, udaletxe gehienak legediak eta zorrak behartuta bere herrizailak saldu zituztenean. Adunak erabakizun eta mantendu zituen herrizailik handinak saldu gabe. Eta gaur, hor daukagu patrimonio bat. 20. gizaldian hasieran, adunak udalak, aduna definitu hemen zuen herri, bitxi, isolatu eta ez ezagun bat bezala. Eta horren aurrian lan egin behar izan zuen, herri guztian noski. Errepideak, infraestrukturak,
zubila, argindarra, telefonua eta bar. Eta bereziki, aipatu nahi nuke, 50. hamarkadan, etxe guzita eta pasarri guzita urredangarria eraman zutenean, atxurra eta palakin auzolanian. Gaur handik, hoitako asko gure artean bizi dira, eta zer izatela urte askoan. Industrializazioa zala eta jendia biztanleak herri handitan konzentrazioa zala eta herritikin beherakadari aurrera inbiar izan dugu. Eta horre, eakutsi dugu gure nortasuna. Eskola arraskuntze honean, ume gutxi zaudelako, eta kezka asko zaudelako eskolatik funtzionatu gozuen ez, zuk erabaki gendun hori oso biharrezko zala herri honentzat, eta eskolan aldea apustu gendun. Ikusi gendunean, herriko biztanle beherakada arriskutsu bat, erabaki gendun, herriko semiantzat batez ere, etxe bizitza duin batzuk prezio txukun batian ikia. Edo herri euskaldun bat izanik administratiboki erabat erderaz funtzionatzen zanean eta beste udalerri batzukin batean erabaki gendun oztopo gutxi gaindituta euskaraz funtzionatu behar gendula. Eta lortu gendun maila handi batean bintzat. Eta baita ere, herritarrek bizi kalitatea hobetzeko biharrezko infraestrukturak eta zerbitzu martxan jartzen saiatu behar. Eta zer da gaurkoan aduna. Nik esango nuke herri bitxi bat bai, txiki bate bai, baina duina errespetatua idatzi deulako errespetuoi. Herri solidarioa gure artean beste udalerriekin elkarlanean eta baita hirugarren munduko behartzuei laguntzeko garaian ere. Etorkizun egoerria bere biztanleen bizi kalitatea bermatzen herri bat eta herri bizi bat. Gaurko ekitaldia bere horren adierazle bada. Herri bizi bagea. Goatzen zerate zemataldiz erabili deun gure lema eskolatikiak bizirik, herritikiak bizirik, ba hemen gaude. Eta denon artean lortu dugu, denon artean. Eta beste aldetik udalean ekintza edo aktibide politikoan dabilen nahi minimo batzuk eskatu behar zizkan ustez. Eta gaur egunien da gehiago. Eskatu behar zizka garbi jokatzia, txuko jokatzia. Eta herritarron interes orokorran antelan ikia. Baina hori betetzen guztiai, nik uste apoiatu behazte jola. Errespeto bat mezi dula. Hobeto xio gaizki zengu, hankasartuko seguru, deno sartu duen bezala. Baina nola bate, gurekiko izan dezuen pazientzia eta laguntza eskatu gono izueke ondoren guantzate. Kritikatu behar denean kritikatuta, hori biharrezko da, baina babesa bihar benean babestuta. Baina beti errespetatuta. Eta gauz bat hartu zait. Gauz bat hartu zait, askotan hartu izan duzaitena. Eskarrak emarteko garailean, leheno esan dira errun, baina eskerrak nire familiko ere, abantatu ginagatik, eta bereziki maixa beli. Eta ez datuek gehiago aurritu nahi, berriz izango dugu itzetik aukera, nik bakarrik, zoriondu denoi, daukagun herria lortu dugulako. Eskerrik asko, mila aldiz, eta besarka da gana.